Bueno, hemen gauz azkenengo gaiarekin, geometria, betiko moduan presia ikusiko dugu, bai, igual apurtxoa beratxo sartuko ze, bueno, mugimenduat geometria jarri dut, bai, igual hola nobet ikusiko da. Bueno, basiko gara, bai, bueno, kontuan izan behar ditugun 3 puntu, bai, mugimenduaz adierazi behar dela beti, gorputzarekin hasiko gara, kontatu egingo dugu zer bizi izan dugun, ze azkenian bizi duguna da geratzen zaiguna, eta gero hori irudikatu egin behar da, edo plastilinaz, edo arkatzagaz, edo palilluekin, edo pajitekin, edo makillekin, edo sokekin, edo gomakin, nahi dozuen moduan, baina irudikatu. Azkenean irudikatzen danean, da konturatzen zanean benetan ulertzen dozun edo ez, bere ezaugarrietan fijatu behar zara egiteko, zuk triangelu bat margotzeko bere ezaugarrietan ezaugarriekin ulertu behar dituzu, bai, 3 erpin dauzkala, igual ez dakizu erpina zedan, baina badakizu hor okertu iten dala, bai, eta orduan oso garrantzitsua da irudikatzea ere. Bueno, orduan, mugimentua zelan hasi behar da, bueno, hemen lehenengo bideoa da mugimentuagaz poligono bat egin dugu, eta soka batzukin eta makil batzukin, baina, bueno, ikusiko duzue bideoa eta gero, bueno, komentatuko didazue. Bueno, lerroa. Hemen aurrezkuntzan oso klaru ez da kurrikulunean geometrian zer ikasi behar da, orduan nik gauza batzuk jarri ditut. Zerbait gehiago nahi baduzue, foroan komentatu niri, bai? Bueno, lerroa. Lerroa zer dan, ez da? Bueno, lerro bat lurrean irudikatu, bereien esperientzia azaldu, plastilinaz edo bustinaz irudikatu, bai, jarri dut. Bideotan agertuko da zelan egin dugun. Orduan, nola azalduko, lehenengo ariketa izango zen, nola azaldu lerro itxia eta irekia, bai? Lonan azaltzen duzuen gelan zuek edo nola azalduko zenukete, bai? Orduan, bueno, hemen dauz bideoak, lerro zuzena eta lerro kurbatuarena, plastilinarekin egiteko, hemen ere, lerro itxia eta lerro zabalik, ezta? Lerro zabalik eta lerro itxita, izan da aurrekoa, bai? Klikatuko dut. Bai? Bueno. Eta hemen dauz, irudilauak. Orduen, hor lerro poligonalak azalduko dira, irudilauak irudikatu material desberdinak erabiliz, parekatu egin behar da hemen ere, ezaugarriak ulertzeko ondo, gorputzen ezaugarriak, volumena duten gorputzak erlazionatzen ditugu bere itzalarekin, eta, bueno, gelako geometria aztertzen da apur bat, bai? Inguruan dauena, ze forma, borobila, o esfera, zer dago hemen esfera formakoa, edo arrautza formakoa, bai? Bueno, eta hemen pixkat azaltzen dutzuet liburu bat Montesorina, baina, bueno, bideoan ikusi, eta bueno, hitz egingo dugu liburu horiei buruz, bideoetan esaten dudan moduan, zen nahi baduzue foroan hitz egingo dugu, eta nik analola, fotokopiatu eta bialduko dizuet, bai? Bueno, gorputzarekin egitea, laukia, lauki zuzena, borobila, triangelua, tangrana txikiekin zelan erabili aldan, eta beste gauza batzuk. Tamen geoplanoari buruzko gauza. Geoplanoa da, punto, hemen bideoan ikusten da purtxo bat, puntutxoek dekozen nolan aukarratu edazta, material bat, eta aurrezkuntzan ez da asko erabiltzen, baina nik uste gomendagarria dela, ze gero holan lehen hezkuntzan ere erabili alda eta DBH-en ere, bai, ze oso ondo ikusten dira hori irudilauak, bai, beti lauak, eta posizioa ere aztertzen da hor asko. Nahi izan ezkero, nik ariketak planteatuko ditut geoplanoarekin egiteko moduloan, bai, azken gai honetan, bai, jarriko dituz, ariketa batzuk, eta esango dizuet ere geoplano hau virtualki arbel digitalean ere zelan landu aldan. Hori jarriko dut, materiala, bai? Hemen bideoa, gauzatxo batzuk egiten geoplanoan, eta, bueno, zuen ariketa, volumena nola azalduko zenuten kontzeptu hori izango zen, ideiaren batzuk emotea, eta umearen mugimenduaz nola azaldu genezake geometriako zerbait ere, bai? Baina beti bezala
honek agertuko dira zuen ikastaroko erdiko zutabe horretan, bai, dana argi azalduta. Eta besteik barik, hemen amaitzen dugu honekin, bai? Mila esker eta animo.